Madrilera begira pareuko gara, gaur astelenez, goizeko 8:30 elkarrizketan, eta kongresuan EH Bilduk daukan diputaduetariko bat, Jon Iñarritu, agurtu behar dugu. Jon Iñarritu, egunon? Egunon, bai. Hilabeteetako negoziazioaren ostean, Mozal legea, barrizta gura daben alderdi politikoek, lan dokumentu bat osatuta daukie, makina bat adostasun lortu dabez bidean, baina desadostasunak be garrantzitsuak dira. Momentu honetan, lau desadostasun nagusik eztabaidagai izaten jarraitzen da belako. Jon, desadostasun nagusiak gomazko piloten erabilerea, desobedientzia, errespetu faltak eta kanporaketak izango litzatekez. Honeetariko baten akorduren bat lortzeko zirrikiturik ikusten duzu? Bai, zu gaipatu dituzu zeintzuk diren gaur egun blokeatuta dauden gaiak. Egia da, desobedientzia artikuluan hurbilketa batzuk egon zirela ponentzia amaitu baino lehen, baina azkenean ez genuen akordiorik lortu. Baina nire ustez batzordea eratu baino lehen, eta ospatu baino lehen, heldu gaitezke akordio batera. Egia da hori dela, artikulu bakarra non negoziaketak eta akordiorako prestatzun bat dagoela ikusi dugula. Beste gaietan, gomazko pilotak, kanporaketak eta errespetu falta artikuluetan, zoritzarrez ez dago inolako hurbilketarik. Gomazko piloten gai horretan, PSOEk zorrotze jarraitzen dago esaten, gomazko piloten erabilerea mantenduko dela, hori bai, lehenengoz, antza ministeritzak gai honen inguruko azterketa bat egingo dau, edo ikerlan moduko bat, baina zeure eretxian alderdi sozialistak segaitik mantendu gure dau, gomazko piloten erabilerea? Bueno, guri aipatu digutena bileretan izan da, ministeritzak esan duela, ezetz, eta horrela ibili gara urte batez. Egia da, esan zutela agian protokolo batzuk edo ikerketa batzuk egon daitezkela erabilei buruz, baina ez daude pres jasotzeko legean eta legetik kanpo, zen hori ere bai egon zen mai gainean, ez? Agian ez jasotzea legean bertan, baina egotea beste posizionamendu bat edo beste irakurketa bat beste lege batzuetan, ala beste arau batzuetan. Baina esan dute, ezetz. Eta gure ustez ikusita zein den arriskua eta gainera ez dela mende honetako material polizial bat, ez? Ikusi ditugu nola ertzaintzak eta bai Mossoek Katalunian, beste material batzuk erabiltzen dituztela. Guztiak dira arriskutsuak, nola ez, armak dira eta arriskutsuak dira, baina gomazko pilotena eskez dauka zentzurik, zen ikusi dugu nola sortatu diren hildako batzuk, bata azkenengo hamarkadan Bilbon bertan, eta beste arazoak egon dira ere, Ceuta eta Melillan, eta Katalunian hainbat pertsonek begiak eta galdu dituzte. Eusko Alderdi Jeltzaleko Mikel Legardak, aste goienean egunkari bati emondako elkarrizketa baten esan dau, Mozal legearen aldaketa honetan guztiek egin behar dabela esfortzuren bat, eta ezin dela ez irabazlerik ez da galtzailerik egon. Honetaz gogoeta egiten dozu? Bueno, alde batetik irakurri nuen atzo deian Mikeli egindako elkarrizketa, gauza askotan ados nago, baina nire ustez hor agertzen dana ez da hor agertzen da dilema faltsu bat da, edo Rajoyren legea onartzea, ala Marlaskaren legea onartzea. Eta gure ustez, gaur egun, boska nahiko daude, akordio on batera heltzeko. Zer gertatzen da, borondate politikorik ez dagoela. PSOEk esan dago, ez dagoela pres, lau artikulu horiek aldatzea. Eta egia da, artikulu horiek direla garrantzitsuenak, eta hain justu Europako giza eskubietako komisariak iaz bidali zuen gutun bat estatuko hainbat agintariei, ministroari, kongresoari, senatuari eta hainbat erakunde eta agintari esanez artikulu horiek aldatu behar zirela.
Eta hortan egon gara urte bat, baina ez dugu lortu. Lortu duguna da aldatzea beste guztiak. Eta pragmatismoz jokatuz, eta danok galtzen eta irabazten gauza batzuk, baina artikulu horietan PSOE ez dago prest objektibatzeko errespetu faltak, desobedientzia, gomazko piloten afera tratatzeko eta konporaketak objektibatzeko. Ez dago prest. Eta prest ez dagoenez, ez gaude prest onartzeko mai gainean dagoen testua edo mai gainean dagoen legea. Zeren onartezina da giza eskubidetatik begiratuz. Beste herrialderen baten, Uritarren segurtasunaren babeserako lege eredugarririk edo Mozal lege eredugarririk ezagutzen dozue, ze imaginetan dut hilabete guzti honetan, gai honetaz berbain dozuenean, beste herrialderen batera begira egongo ziniela, zer eredugarria dana aurkitu gurean, baldago nora begiratu? Bueno, artikulo, nire ustez Europa osoan aurki daitezke lege onak, adibide onak, eta gauza txarrak, estatu guztietan. Egia da, egon garela urte honetan negoziatzen, eta adostu ditugun artikuluetan, nahiko aurrerakoia gera daitekela legea, 4 puntu horiek tratatzen baditugu, eta adosten baditugu. Beste artikulu guztiak egia da, bigarrenezko artikuluak direla, baina, asko betu da legea, baina gai garrantzitsuetan ez badugu garrantzitsuena aldatzen, ez dauka zentzurik bigarrenezko artikuluak onak eta aurrerakoiak eta bermeekin ezartzea eta garrantzitsuenak ez aldatzea. Eta hilabeteak pasauta eta ezagututa, erreformarako proposamena Kongresuko Segurtasun Batzordetik Kongresuko osoko bilkurera pasauko dan horretan, azkenean investiduraren blokean batasunik egongo aldagai honetan? Batzordea gaur izango balitzez, eta hori gertatzen bada, ez dakit noiz egongo den batzordea, urrengo astean, urrengo hilabetean, baina horrela joango balitz, ez, ja RFek esan du ezetz, guk esan dugu ezetz, Jonsek esan du ezetz, paisek esan du ezetz, orduan ez daukate boska nahikorik. Negoziaketak balira, agian bai, eta nire ustez berri ona izan daiteke lege on bat ateratzea. Dinosunetik desobedientziaren gai horretan aurrera pausoak emon leitekez ikusiko da, gainotzeko gai horretan, gainotzeko hiruretan zer gertatzen dan. Euskadira begira pareuko gara, armasurien erabilerea dala eta Eusko Jaurlaritza dantzalekuetan, diskoteketan, detektagailuak jartea aztertzen da bilelako, modu berean, aurreko astean ezagutzen genduan, 50.000 biztanletik gorako udalerrietan armasurien erabilerea gaitik isunak gogortuko dirala. Honetaz guztiaz, Jon, ze gogoeta egiten dozu? Gabonetan ikusi genuen nola gazte bat intzutela Donostian labankada batez, oso gertakera larria, ikusi dugu ere nola beste hiri batzuetan egon direla arazoak, eta nik egin nuena izan zen Espainiako gobernuari datuak eskatzea, jakiteko, ea eraso gehiago dagoen, ea arma zuri gehiago interbenitu diren azkenengo urtean edo hilabeteetan, eta egia da ezetz. Espainiako gobernuak emandako datuetan erasoak berdin-berdin, hildakoak berdin-berdin, horrek ez du esan nahi neurriak hartu behar ez direla. Nik ez dut gaizki ikusten detektagailuen kontua, eta interbenitzen badira, arma hauek, ondo, zen ez dauka inolako zentzurik jende ibiltzea gauean alako armekin. Hori bai, nire ustez, alarmismo puntu bat suertatzen ari da, ikusita, datuak azkenengo 10 urteetan berdin-berdin daudela. Eta ez bakarrik neurri polizialak hartu behar direla, baizik eta neurri sozialak ere, ez? Eta batak ez du besteak entzen, baina sartzea bakarrik diskurtso polizial baten eta alarma sortzea gizartean, ez dakit nik zentzu handirik daukan. Eta errepikatzen dut, ez dut gaizki ikusten
neurri hoiek sartzea, ekiditzeko erasoak hauetan, baina ditugun datuak estatu mailan nahiko argigarriak dira. Egia da, azkenengo asteetan eta egunetan Euskal Herriko hedabideetan agertu diren datuak ez datozela bat Espainiako gobernuak dituen datuekin. Orduan, ikertu beharko genuke arazoa hemen Euskal Herrian daukagun, ala zer gertatzen den, zeren esan bezala, atzo gainera Espainiako egunkari batek, El Paisek atera zituen niri Euskal Herria Bilduri emandako datuak, eta esan bezala nahiko argigarriak dira. Hauteskundei buruz egin behar dugu berba, atzo Domekas, Gernika Lumon eta Barakaldoko Beken EH Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak egindako ekitaldi politikoetan esandakoak, ahots korteak entzun doguz albistegietan, eta bihar Kongresuan Madrilen hauteskunde legeari buruz egingo da berba, hauteskunde legea barritzeari buruz hain zuzen be. Izan be, Voxek sedizio delituak aitik zigortutakoei hautagai izatea ukatu nahi deutze. Orain arte, ezin dabe hori egin, ezin dabe hautagai bihurtu terrorismoa gaitik edo bestelako delitu batzuk gaitik zigortuta dagozan hautagaiak. Voxek dino, ametik aurrera be, sedizio delituak gaitik zigortutakoek ezingo leukiela hautagai izan. Proposamen horrek, adibidez, Carles Puigdemonti eragingo leuskio. Proposamenak aurrera urtengo dauela uste dozu? Bueno, alde batetik ez da aurrera, ez da aterako, baina bestaldetik ja sedizioa ez da existitzen Espainiako kode penalean, orduan ez dauka zentzurik proposamen hori. Nire ustez, Vox bilatzen ari dena da, hori ez, oihartzun politikoa, baina esan bezala, proposamen horrek ez du lortuko inolako babesik, bakarrik Voxena eta agian, Peperen babesa. Baina, bueno, guk ez du, nire ustez ez dugu ez da parte hartuko eztabaida horretan. Bere zure ustez ez da urtengo? Ez. Urten indauena, desfilean ganera, nasai asko, aste buru honetan, memoria historikoaren legeak ez da saiestu, eta desfile horretan Madrilen División Azulekoak ikusi dugu. División Azulekoak nortzuk diran, sasoi baten nazien alde borrukatu eban mugimenduko kideak, eta kontua da, eurako mentzera urten dabela Madrilen desfile horretan hainbat pertsona. Omenaldia eginake, nazien alde burrukatu ziran horrei. Memoria historikoaren legeak aurrera pausoak emon arren, ondinokarren olakoak ikusten jarraitzen dugu, Jon? Bai, eta ulertezina da, ez? Beste kontu batzuekin ikusten dugu nola lupa jartzen duten gainean, eta nazismoaren aldeko omenaldiak, zen horatu behar da, Division hori naziak zirela, nazi bolondresak, Espainiatik joandakoak, baina naziak ziren. Eta ikustea alako omenaldia Madrileko kaleetan eta beste estatuko hirietan, eta era berean, frankismoaren aldeko manifestazioak, eta omenaldiak. Eta ez da ezer gertatzen, ikusten dugu nola, neurtzeko bi neurri dauden, ez? Eta gobernuak beste alderantz begiratzen dauela, eta ez duela arazorik sortu nahi, eta bakarrik batzutan a posteriori ikerketa batzuk egiten dituzte, baina azkenean ez dela ezer gertatzen. Nire ustez onartezina da, ez? Nazismoaren aldeko omenaldiak ikustea 21. mendean Europako hirietan eta kasu honetan Madrilen. Goizeko 9:00 11 minutu baino ez. Jon Iñarritu, Kongresuan EH Bilduk daukan diputadua. Eskerrik asko gurean egoteagaitik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei eta zorionak, zen gaur nazioarteko irrati eguna denez, zorionak guztiek. Eskerrik asko, hurrengora arte, ondo segidu. Hurrengora arte, bai.